izenak, jaiotze urtea eta jaiotze gauza. Andoni Arzailuz, 2001ko apirilean 29 jaio nintzen, eta hemen Usurbildarra naiz. Nola hasi zen pixkat tailerra montatzeko ideia edo zergatik montatu zenuen tailerra? Bueno, ni 10 urteetatik perkusio ikasle izan naiz, eta gero, perkusio musika tresna tradizionala jo izan ditut. Eta, gero, 2021an, pandemia izeneko zehose zala eta, kanpoan ezin genituen emanaldik eman, eta orduan, pentsatu genuen kanpoan ezin genuen hori, etxe barru nintia, eta oitako irtenbide bat edo izan zen, guk gure egunerokotasunean erabiltzen genituen musika tresna horiek sortzen hastia. Guk esaten duzunean? Hoi da, guk esate detenean, beste bi personetaz de hain naiz, netaz aparte beste bi lagun musikari euki nitun hasieran onduan, Janitzen Parantza Antigotarra eta Manis Zabaleta Hernaniarra. Eta, pixat hiruren artean hasi genuen proiektuak, gaur egun nik bakarrik jarraitzet, baina bere hasieretan bi lagun hauek de onduan euki nitun. Ze tresna dituzu, ez? Hoi da, hemen ikusten bezala pixkat dedikatzen naiz edo iteituten musika tresna dira, euskal musika tresna tradizionalak pixkat haize gurretan zentratuta. Ikusten ditu hor xirolarru bat, txirulak, gaitan aparra edo dultzaina daitze zaiona, eta gero, perkusioa ere jotzetenez, makil diferentiak ditut, bai danborrentzako, bai atablantzako, danbolinentzako ere bai. Noizian behin igual danborren bat ere montatu izan dut, baina gehien bat haize gurrezko musika tresnak ditut. Aipatu duzun tresna hauek ez, Euron Gaztean dago, Bazarak batean dago Artisau azoka. Tresna guzti hauek eta azokan bertan egongo dira? Bai, hoi da, nire asmoa da, hola muestrario txiki bat jartzea, eta, herritarrek eta herritarrak ez dianak eta gertuatzeianak, ikustia pixkat zeiten dan tailer hontan eta pixkat lan hori erakustia. Gero, egiten dituzun tresna, musika tresna hauekin, ez da, saltzen dituzu, lagunei ematen dizkiezu, nola joar? Bai, normalian, baten bat eskatzea jatenean, saldu ditet, egia da, prototipoak eta holako ajusteak eta iteitutenean, bai ematizkietela lagunei probatzeko, ze, betire interesantia musika tresna hau oso ondo kontrolatzen duen jendia eta zinguratzea, eta behaiek probatzeko ematia, behaiek fallo txikin bat edo baldin badaka, behaiek asko zobeto jakingo huelako nun da hon akatxoi, eta gero akatxoiek konpontzeko. Eta zuk, zure egunerokoan, ez, aipatu duzu perkusioa ikasi dezula, zuk zure egunerokoan ere erabiltzituzu zuk egindako... Bai, hoi da, pixkat eskaparate bezalare balio izateko, azkenean nire musika tresna tradizionala hauek jotze ditut, perkusioa ikasi nuen bere garaian Zumarte Musika Eskola, baina gero, hasi nintzen txirula jotzen, txistua jotzen, eta pixkat hoi bada eskaparate moduko bat, guk iteitugun produktu horiek erakusteko, eta pixkat testeatzeko, ez. Aipatu duzu ez, pandemia hasi zinean zu beste bi lagunekin, afizio moduan hasi zen. Gaur egun ofizio bilakatu da? Hortatik bizitzera? Ofizio bilakatzeko bidean da, oain dela urtebete, pixkat ikusi nunean, ontara profesionalki dedikatzen saiatu nahi nula, Bigora junitzen, Bigoko arte eta ofizioen eskolan ikasi nuen pixkat gaitaketango musika tresna tradizionalak iten, hemen olako eskolaik ez da olako, pixkat helburu horrekin, ez, profesionalki ontara dedikatzeko edo behintzat ontara dedikatzen saiatzeko, eta gaur egun bide hortan, ez, azkenien profesionalizatzeko bide hortan. Eta nola doa, enpresa sortu behar duzu, nola funtzionatzen? Bai, azkenean olako lanak eta iteitun jendia autonomoa da, horrek dakarkin guztiakin, lokala akondizionatu behar da olako negozio bat iteko, autonomotan alta eman behar da, kuotak eta behar, eta pixkat hortan nabil gaur egun, pixkat. Tramiteak egin. Hoi da. Eta zein da gehien, egiteko gehien gustatzen zaizun instrumentua? Hombre, egiteko gehien gustatzen zaitena igual txirula beha da, edo zein biseldun flauta, ze egia da iten zoazen enean, pixka soinua ere pixkanaka sortzen di joala, eta horrek emateu ez baina ilusio berezi bat sortzizu. Beste musika tresnetan adidez, gaita napar batean edo makil batean, guztiz bukatu arte, etzea soinu hoi edo lortzeko gai, ez? Aldiz, txirula batean, txistu batean, olo kesea, pixkanaka lantzen aizean enean,
soinua ateatzen di joa, eta egia da horrek, pixkat, pizgarri bezala ere funtzionatzeula. Eta kontrakoa, gutxien guztez zaizuna egitea, edo gindezuna esantezula, hau ez bat ere gustatu eta... Ez da, enuke esango da honik musika tresnaik itia gustatzen zaitenik. Egia da badaudela musika tresna batzuk lan gehiago eskatzeutenak bestia baino. Oitakoa da, oaingoz ez deetin baino, iten haineiz albokak dira, eta karo, albokak adar natural ezin da daudenez, adar guzti hori desgastatu behar da, uztarria behiko parte, egurrezko parte hori eskuzin behar da, orduan, ez da ez zaitela gustatzen, baina oso luzia da, orduan, pazientzia sartu beharreko prozesuak dira. Aipatu zu pazientzia sartu beharreko prozesua diala, ez dakit, adibidez, txirula bat egiteak zenbat denbora dakarkizu, ez dakit, hilabeteak, urteak... Normalian musika tresna bat, izan txirula, izan beste ozein, ez da segidan iten, ze azkenian egurra lehor datorren arren barrutikan ezetasuna daka eta ezetasunoi pixkanaka galdu behar du. Orduan, fabrikazioa bea, txirula baten kasun izan liteke 3-4 egun, baino esan bezala lehortze prozesu horiek sartze baldin baitugu eta gero eraztunak enkolatu behar diala ital, pasatzea igual 6 hilabete eta urtebeten tartian. Azkenean barruko zuluain eta handikan 6 hilabete artenik ez dut egur bat ikutzen ezetasun hori pixkanaka galtzeko. Eta lanian bertan 3-4 egun, baina bestela 6 hilabete eta urtebeten artean. Bai, evidentemente eabiltzeten lehengai nagusia egurra da. Ez dute ozein egurre erabiltzen, egurre exotikoak erabiltzeia, Afrikatikan edo Ego Ameriketatikan ekarritakoak, pixkat densidade altukoak dialako. Guk azkenean hemen bilatze deuna da, egur oso sendo bat, barruko tubo sonoroi esango dugu, alik eta selatu nahi izateko, orduan horrek esan nahi du, egurrak ezin dula apenas poroik euki, eta behar dugu egur oso sendo bat, oso gogor bat, eta gero eguraldi eta ezetasun aldaketak eta aguantatuko ituna. Orduan, ekartzea dituten egurrak dira, egurra exotikoak, basikamente. Eta ezagutzen ez duzu bezala hontan dabilen jendea, doitzein dezu, tratatu dezu? Bai, ezagutu gutxi gora bera elkar ezagutze, egila da asko ez daudela, adiez Gipuzkoan netaz aparte baten bate jarraituko, baina ja praktikamente denek utzia daka, baina bai, gutxi gora bera denak ezautzea, ez baldin bada hola personalian aurpegiz eta ezautzea. Galzorian dagoen zerbait da edo? Bai, galzorian baino gehiago nik uste orain dela pixka transizio momentu bat. Bere garaian egon zen, 70. hamarkadan eta gaur egun daudenak hasi zian. Eta gaur egun tokatzen zaiguna da, pixkat atzetik angatu zen horiek errelegu hartzea. Eta galbidean enuke esango, baina bai transizio aro batian gaudela.